Ongi etorri guztioi, desadostasunak izanik ere heriotzarako laguntza onartu dute Frantziako asanbladan. Zaintza aringarriak lortzea errazteko testu bat ere onartu dute. Irain homofoboak egiteagatik 6 hilabeteko kartzela zigorra ezarri diote gizonezko bati Iruñean. Gizonak LGTBI bandera bat erre zuen biktimaren aurrean eta marikoi zikina deitu zion. Epaiak ebatzi duenez, biktimaren duintasuna eta integritate morala zapaldu zituen akusatuak. Laboral Kutxak erretiro adina 79 urtera atzeratzea proposatu du. Laboral Kutxaren enplegua eta trantsizio demografikoa Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan 2036ko horizontea azterlana aurkeztu dute asteazken honetan, 2036rako ez dela eskulan nahikoa egongo aurreikusi dute. Joseba Diez Antxustegi Gasteizko Legebiltzarreko EAJ-ko bozeramailea izan da aktualitate solasaldian, jeltzaleek migrazio, euskara, industria eta etxebizitza bezalako gaien inguruan duten ikuspuntua azaltzeko besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, azken garaietako gai esanguratsunen inguruan jarraituko dugu hizketan, euskara, migrazio eta industriaren inguruan besteak beste, eta horretarako 11ko platoan daukagu Joseba Diez Antxustegi EAJ-ko bozeramailea Gasteizko Legebiltzarrean. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Urtebete igaro daia da, Gasteizko Legebiltzar berria martxan jarri zenetik, nola baloratuko zenuke orain arteko ibilaldia? Bai parlamentuaren jardun orokorra eta bai EAJ-arena espreski. Beno, nik uste dut oso balorazio positiboa egin behar dugula, argi geratu delako batez ere lehendakariaren lidergoa alde batetik eta bere lidergo mota bestetik. Akordioetarako prest egon da eta akordioek eta bai bere lidergoak erakutsi digute herri hau martxan dagoela eta ahalbidetu dute bereziki herri hau martxan egotea. Gobernua daukagu, hauteskundeak egin eta aste gutxitara, gobernu horrek aurrekontua onartu du, akordioa egin da ertzaintzako sindikatuekin, hezkuntza publikoko sindikatuekin, hezkuntza sistema hobetzeko, osasun itunak aurrera egingo du. Beno, akordioak lortu ditugu eta herria martxan dago, eta horregatik gure balorazioa oso positiboa da, eta gainera uste dugu ez dela iskanbila askorik egon, ezberdintasunak egon dira alderdi batzuen eta beste batzuen artean, baina uste dute urte honetako laburpenik onena izan daitekeela herria martxan dagoela eta hori beti da ona. Aktualitatekoan bat gai jorratzen hasiko gara jarraituko dugu elkarrizketa eta hasteko atzerritarren arau berriaren inguruan arituko gara, gaiari buruz asko hitz egin da azken egunetan, aurreko astean jarri zen martxan Euskal Herrian, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan, eta horren harira desadostasunak islatu dira behintzat medioetan, EAJ eta PSeren artean, delako krisi hori amaituta dagoela esan dezakegu Pradales eta Anduezaren hizketaldiaren ostean edo? Bai, azkenean posizio ezberdinak ditugu, baina hori normala da, alderdi ezberdinak garelako. Azken finean, nik beti esaten dut, gu ez gara sozialistak bihurtuko akordio hau eta gero, eta alderdi sozialista ez da abertzalea bihurtuko, gu alderdi abertzalea gara, eta haiek alderdi sozialista dira, ez? Eta zentzu horretan bakoitzak bere esparrua dauka, eta gure ezberdintasunak eta desadostasunak ditugu. Baina balioan jarri nahi dugu, herri hau gobernatzeko, herri hau aurrera ateratzeko, eta herri honi estabilitatea emateko, edo egonkortasuna emateko akordioak lortzen ditugula. Eta bai, migrazioaren kudeaketaren inguruan ezberdintasunak izan ditugu azken asteotan edo azken egunotan. Baina azpimarratu nahi dut ere eskumena estatuko eskumena dela, eta estatuari dagokiola hau arautzea. Eta estatuaren eskumen baten inguruan sortu izan direla ezberdintasun horiek edo sortu izan dela eztabaida hori. Eta hori ere azpimarratzekoa da, guk batera agintzen dugulako hemen, baina esan. Akordioak izan ditzazkegu, baina ez dugu batera agintzen, eta hori oso garrantzitsua da. Eta bai, ezberdintasunak ditugu, beti pentsatu izan dugu migrazioa gaur egun euskal gizarteak, baina baita Europar Batasuneko gizarte guztiek bizi duten errealitate bat dela. Eta errealitate bat denean guk aurre egin behar diogu errealitate hori, eta ondo kudeatzen jakin behar dugu errealitate hori.
Gure politika egiteko modua ez da erronken aurrean eskutatzea, lehen esaten nizun bezala, erronkei aurre egin behar diegu. Eta honetan ari gara, eta guk oso iritzi argia daukagu. Migrazioak izan behar du, ordenatua, erregularra eta segurua. Eta migranteak, pertsonak direlako, euskal gizartean integratzeko modurik onena lana da. Lanaren bidez integratzen dira ondoen. Badaude beste faktore batzuk, beste elementu batzuk, kultura, euskara, kirola, eta horiek ere baliatu behar ditugu, baina uste dugu, eta hori da gure posizio nagusia zentzu honetan, lana dela integratzeko modurik onena. Esan berri dituzun hitz hauek ere, azken egunotan zer esana sortu dute, beraz, horren inguruan sakontzeko eskatu nahi nizuke, hasteko zer da migrazio ordenatu bat, nola deskribatuko zen? Termino hori, migrazio ordenatua, erregularra eta segurua oso termino baketsua da. Eta baketsua da munduko migrazio itunean horrela jasota dagoelako. Orain dela hilabete eta erdi Eusko Legebiltzarrean erdibideko bat sinatu genuen 3 alderdi ezberdinen artean, Euskal Herria Bildu, Alderdi Sozialista eta gu geu, Eusko Alderdi Jeltzalea, non termino hori aldarrikatzen genuen eta termino hori jartzen genuen erdigunean migrazioaren inguruan hitz egiteko zen dut, termino baketsua da. Zer esan nahi dugu ordenatua, erregularra eta segurua erabiltzen dugunean? Migrazioa azken finean pertsonen fluxu bat da, eta pertsonak mugitzen diren heinean ordena jarri behar da. Ordenatua izan behar du mugimendu horrek, eta erregularra izan behar du. Uste dugulako pertsonen egoera erregular bihurtu behar dugula. Eta lehen esaten nizun bezala, erregular bihurtu behar dugu edo erregularizatu behar dugu elementu zehatz batzuen inguruan, eta guk uste dugu elementu nagusi hori izan behar dela lana. Eta segurua izan behar da pertsonen inguruan gaudelako hitz egiten, eta migratzen duten pertsona horiei ere segurtasuna eman behar diegulako. Orain euskararen inguruan pare bat galdera egin nahi nizkizuke, alde batetik azken aldian lanaldi publikoetako hizkuntza eskakizunen inguruan egon diren epaien inguruan, Gipuzkoako Foru Aldundiarenak, Pasaiako Udalarenak, eta abar. Zein izango da EAJaren jarrera edo ildoa kasu hauei dagokionez Gipuzkoako Foru Aldundiarena, helegiteak jarraitzarena edo nola planteatzen duzute egoera hau? Beste egunean hitz egiten nuen lagun batekin eta esaten zian zein zegoela Gipuzkoako Foru Aldundiaren deialdiaren zain, azkenean ikasten eman duelako denbora eta zain dago deialdi horretara izena eman zuen eta orain zain dago ezin duelako azterketa egin, ez? Euskara Euskadiko hizkuntza ofiziala da eta horrela aitortu behar dugu, bai politikariek eta baita epaitegiek ere. Eta Euskara Euskadiko hizkuntza ofiziala den heinean, espainola edo gaztelera bezain ofiziala da, ez da gutxiago, eta hori epaitegiek ere horrela onartu behar dute, eta horrela jardun behar dute, euskal hiztunek eskubideak ditugu, eta eskubide horiek bermatu behar dira. Eta zentzu horretan, Alderdi Sozialistarekin daukagun gobernu akordioan horrela esartzen da, euskal hiztunen eskubideak bermatu behar dira, eta gure erakundeek baliabide guztiak, eta guztiak esaten dudanean da guztiak, jarri behar ditugu euskal hiztunen eta euskaldunon eskubideak, ja ez da interesak, baizik eta eskubideak defendatu ahal izateko, eta zentzu horretan baztertu beharko dugu zer egiten dugun, baina momentu honetan euskarak jasotzen dituen erasoak oso larriak izaten ari dira, eta erakunde bezala eta alderdi politiko bezala nik uste dut esaten dizun bezala baliabide guztiak jarri behar ditugula euskaldunon eskubideak defendatu ahal izateko. Bestalde ofizialtasuna aipatu duzu, kasu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez, baina printzipioz astearte honetan Bruselan euskararen ofizialtasuna eztabaidatu behartzen Europari dagokionez, azkenean eztabaida atzeratzea erabaki zen. Ofizialtasuna aurrera irtengo dela uste duzu etorkizun hurbilean? Niri gustatuko litzaidake baietz, ni astelehenean eta atzoko lehenengo orduan oso itxaropentsu negoen, jasotzen genituen berriek horrela egotera gonbidatzen gintuztelako, ez? Baina, atzokoa etxipenez bizi izan genuen, tristuraz bizi izan genuen, oso gertu ikusten genuelako eta momentuz ez delako gertatuko orain, baina gustatuko litzaigoke lehen hori gertatzea. Eta nik honen inguruan ere egin nahiko nuke hausnarketa sakonago bat. Jakin izan dugu azken orduetan, bai Alderdi Popularra eta bai bere presidenteak Feijóok zein jarrera izan duten Europako buruzagiei deitzen, euskararen kontra egiteko eta katalanaren kontra egiteko.
Eta nire gustatuko litzaidake zentzu honetan hausnarketa bat egitea, eta hausnarketa bat eskatzea Alderdi Popularrari berari, ez? Alderdi Popularrak jakin behar du benetan komeni zaion eta benetan nahi duen euskara eta katalanaren kontrako jarrera honekin aurrera egitea. Haiek esaten dute, gurekin ez dute honetaz hitz egiten, baina haiek hedabideetan eta publikoki esaten dute, haien asmoa dela Eusko Alderdi Jeltzalearekin egunen batean adostasunetara heltzea edo nolabaiteko akordioak lortu ahal izatea. Horrelako jarrerarekin ezinezkoa izango da, ez da oso zaila izango denik, ezinezkoa izango da. Eta nik ez dut ulertzen nola Eusko Alderdi Jeltzalearekin akordioak lortu nahi duen Alderdi Popular batek horrelako jarrera izan dezakeen, egunero autogobernuaren kontra, euskal kulturaren kontra, euskararen kontra egiten. Eta beste hausnarketa bat, sakonagoa oraindik, nik uste dut Espainiako eskumak daukan arazorik nagusiena dela antikatalanak eta anti-euskaldunak direla. Eta haien ideiak izan ditzazketela, baina bereziki euskara eta katalanaren kontra daukaten jarrera horrek kalte handia egiten diela. Eta horrela gurekin lortu ditzazketen akordioak ezinezkoak bihurtzen dituztela. Eta nik uste dut, guk argi daukagu, baina haiek zentzu honetan hausnarketa bat egin beharko luketela. Ze atzokoa izan zitekeen kriston urratsa euskararen alde, euskadiren alde, eta Alderdi Popularrak izan duen jarrera Europako presidentei deitzen esateko euskararen kontra egiteko, niri iruditzen zait onartezina eta baimentzen badiazu nazkagarria iruditzen zait. Bestalde, etxebizitza arloan, azken soziometroak islatu zuen, etxebizitzarako sarbidea dela Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen bigarren ardura. Zein ildoren inguruan egin beharko genuke lan, behintzat egoera bideratzen hasteko badrin bada ere? Nik uste dut etxebizitzaren inguruan eztabaida sakona izan behar dugula, eta lasaia izan behar dugula, eta lehen esaten nizun bezala populismotik urrun dagoen eztabaida bat izan behar dugula. Ze batzuetan oso ideia sinpleak ematen ditugu eta ez dugu asmatzen. Nik uste dut herri bezala behar duguna dela etxebizitza gehiago egotea merkatuan. Batzuetan pentsatzen dugu etxebizitzaren inguruan hitz egiten dugunean, helburu nagusia izan behar dela etxebizitzaren presioa jaistea. Etxebizitzaren presioa jaistea izan daiteke urrats bat, izan daiteke elementu bat, baina ezin da bakarrik helburua hori izan. Helburua izan behar du, gehien behar dutenei eta klase ertainei ahalbidetzea eta erraztea etxebizitza bat lortzea. Eta horretan faktore askok jokatzen dute. Eta faktore garrantzitsu bat izango da, nola ez, etxebizitza gehiago egotea merkatuan. Eta etxebizitza gehiago egon daiteke merkatuan, hainbat neurri hartzen. Alde batetik, erraztasunak ematen, zoru politika edo zoru erregulazioari dagokionez, etxebizitza gehiago eraikitzeko. Etxebizitza gehiago eraiki behar dira. Beste alde batetik, erraztasunak ematen etxebizitzen jabeei, etxebizitza horiek merkatura ateratzeko. Momentu honetan, badaude etxe asko gutxik daudenak, eta merkatura ez direnak ateratzen, jabeek ez dituelako segurtasunik sentitzen. Jabeei segurtasuna eman behar diegu, etxebizitza horiek merkatura ateratzeko, bai alokairuan, eta zentzu horretan, nik uste dut hortik jarraitu behar dugula. Eta gero, etxebizitza publiko gehiago izaten. Uste dut, 3 elementu horiekin, etxebizitza pribatu gehiago eraiki behar da, jabeei segurtasuna eman behar diegu etxebizitzak merkatura ateralizateko, eta beste alde batetik etxebizitza publiko gehiago sortu behar dugu. Eta zentu horretan lanean ari gara, diskrezio handiarekin, gutxienez gure partetik diskrezio handiarekin, eta behar bada hurrengo asteotan berriren bat izango da zentu horretan. Jabeek segurtasun falta dutela uste duzu kalera, merkatura ateratzeko etxebizitzak zergatik? Gaur egun berriak ikusten ditugu, okupazioak, ni Gasteizen nator momentu honetan, eta okupazioaren eztabaida momentu honetan kalean dagoen eztabaida bat da, azken aldian egunkarietan ikusten ditugulako berri asko. Eta bai, uste dut batzuetan arrazoi gehiagorekin eta beste batzuetan arrazoi gutxiagoarekin, baina nik uste dut jabeek segurtasun falta somatzen dutela. Begira, pertsona edo familia zaurgarrien egoerari dagokionez. Nik uste dut egoera zaurgarrian dauden pertsonei babesa eman behar diegula. Baina babes hori eman behar diegu administrazioek, erakundeek. Babes hori ezin du jarri jabeen, etxebizitzen jabeen sorbaldan. Zer nahi dut, zuk baldin baukazu piso bat alokairuan eta piso bat alokairuan daukatenak eta behar bada momentu honetan asko egongo dira gu entzuten, ez dira aberatsak, ez dira multimilionarioak, dira familia langileak, ertainak, etxebizitza zahar bat daukatenak eta alokairuan jartzen dutenak. Eta zuri zaurgarritasun egoeran dagoen familia batek ordaintzen uzten baldin badizu,
zuk ezin dituzu kaleratu. Eta nik konpartitzen dut, egoera zaurgarrian dauden familia horiei babesa eman behar diegula eta alternatiba bat jarri behar diegula mahai gainean. Baina jarri behar diegu guk, administrazioek, erakundeek, udalek, aldundiek, gobernuak, baina ez etxe bizitzaren jabeak. Etxe bizitzaren jabeak izan behar du segurtasuna. Ze azkenean horrelako neurriek lortzen dutena da jabeek alokatu beharrean utxik izatea etxe bizitza hori. Eta hori txarra da, alokatu behar dituzten pertsonentzako, eta berez, zaurgarritasun egoeran dauden familia horientzako. Ze gaur egun, daukagun legediarekin, estatuko legeria dena, jabe askok ez diete alokatzen pisuak seme-alaba gazteak dituztenei, edo egoera zaurgarrian egon daitezken pertsona edo familiei, emakume alargunei, edo hori oso tristea da, eta batzuetan, eta nik uste dut hau dela ere sakoneko eztabaida bat, batzuetan onartzen ditugu neurri asko, oso asmo onarekin eta oso ideia onarekin, baina azkenean kontrako emaitzak ematen dizkigutenak. Eta nik uste dut kasu honetan bereziki hori gertatu izan zaigula. Eta bai, zintzoki uste dut, etxe bizitzen jabeei segurtasun eman behar diegula etxeak merkatura atera izateko. Beraz, helburuak berez ez du izan behar presioa jaistea. Presioa jaitsi behar dugu, etxe merkagoetan edo dena delakoetan, baina helburuak ez du izan behar presioa jaistea. Baizik eta gehien behar dutenei etxe bizitza lortzeko erraztasun gehiago ematea. Egungo ziklo politikoari buruz hizketan amaitu nahi nuke elkarrizketa. 2023ko hauteskundek iraki zuten ziklo politiko berria, erdia igaro daia da. Zeintzuk dira bigarren etapa honetan aurre ikusten dituzun erronkak? Beno, ziklo politiko berri honetan argi dagoena da gehiengo abertzale bat daukagula herri honetan, eta abertzaleen artean ere adostasunak lantzen hasi beharko dugula. Gehiengo abertzale horrek ere akusten digu ere herri hau oso anitza dela, eta herri honek badiduela aniztasun handia eta aniztasun horri begirunea eta errespetua ere kotxi behar diogula. Eta orain ikusi behar dugu nola gauden. Zikloaren inguruan galdetzen diazunen, ulertzen du galdetzen diazula baita ere ziklo elektoralaren inguruan, eta nola aurre egiten diogun egoera honi, ez? Beno, mendik 2 urtera izango ditugu udal eta foru hauteskundeak, herri honetan oso garrantzitsuak diren hauteskundeak, ez dakigu aurretik edo geroago izango ditugun Espainiako hauteskundeak. Baina nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzalea momentu honetan indartsu dagoela. Eta indartsu gaude, 3 aldundietan agintean gaude, gobernuan agintzen ari gara, lehendakari berria daukagu, eta zentzu horretan nik uste dut ondo gaudela. Egon gaitezkela hobeto bai, eta horretarako ari gara lanean. Eta horretarako guk daukagun erantzukizuna edo ardura berezia da, proiektu sendo bat eskaini behar diogula euskal gizarteari. Eta proiektu sendo bat inguruan hitz egiten dudanean, uste dut oso ondo ezagutu daitekeen proiektu bat eskaini behar diogula. Izan behar dugu argiak, hitz egin behar dugu argi. Eman behar ditugu, azaldu behar ditugu ondo, zentu diren gure mahai gainean jartzen ditugu neurriak, eta batez ere zertan ezberdintzen garen beste alderdiekiko. Eta guk itxaropenez egiten diogu aurretik daukagun ziklo elektoral honi, uste dugulako momentu honetan euskal gizarteak behar bizi dituen erronkei aurre egiteko proiekturik onena guk mahai gainean jartzen duguna dela. Eta zentzu horretan saiatuko gara hurrengo hilabeteetan ondo azaltzen eta jendeari hau ondo azaltzen. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Joseba Aizantxustek, mila esker Amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Gaurko albistei dagokionez, Bilduk proposamen bat aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean Gogora Institutuak Iratxe Sorzabalen eskubideak defendatzeko eta bere kasua ikertzeko eta arduradunak zigortzeko neurriak arditzan. Bilduk proposamen bat aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean Gogora Institutuak Iratxe Sorzabalen eskubideak defendatzeko eta bere kasua ikertzeko eta arduradunak zigortzeko neurriak arditzan. Lehenik eta behin eskatzen du Legebiltzarrak Gogora Institutuari eska diezaiola, Sorzabalen esku beharrezko baliabide juridiko guztiak arditzala bere eskubideak justiziaren aurrean gauzatu ahal izateko eta tortura haiek egin dituzten estatuko agenten erantzukizun penalak ikertu eta argitu daitezen. Eta bigarrenik, gobernuari eska diezaiola neurriak arditzala torturak jasan dituzten euskal herritar guztiek, egia, justizia eta erreparaziorako duten eskubidea gauza dezaten, beharrezkoak diren mekanismo juridikoak eta lege aldaketak sustatuz. Maiatzaren 8an, Espainiako Auzitegi Nazionalak lehen aldiz onartu zuen Iratxe Sorzabal autoinkulpatzera behartu zutela 2001an atzilotu zutenean.
Ebidentzia dago ura zaintzen zuten funtzionarioek elektrodoak aplikatu zizkiotela ziurtatu eta akusatua absolbitu egin zuen. Hala ere, Iratxe Sorsabelek preso jarraitzen du Sabaiako espetxean, eta jasandako torturak erretratatuta geratu diren arren, ibilbide juridikoa ez dela amaitu gogorarazteko ere aurkeztu du proposamena EH Bilduk. Horren aurrean, Justizia eta Giza Eskubideen sailburu Maria Jesus San Josek adierazi du, gaiak kezkatzen eta arduratzen duela eta lan egingo dutela biktimei egia, justizia eta erreparazioa bermatzeko. Hala ere, ez du zehaztu Gogora Institutuak ekimen zehatzik hartuko duenik Sorsabalen kasuan. Araban, Gasteizko Errekalehor auzora goaz, izan ere 8 urte pasa baitira argia itzali zutenetik. Adi analisiari. 2017ko martxoan, Iberdrolako langileak ertzaintzaren babespean Errekalehor auzora hurbildu ziren argia moztera. Orain, 8 urte igaro direnean berriro ere gerturatu dira langileak orduan han utzitako zenbait aparatu eramatera. Errekalehor bizirik kolektiboak adierazi duenez, auzoan jada ez da Iberdrolaren instalazio elektrikorik geratzen, beraz, bertako langileek ez dute aitzakiarik izango auzora itzultzeko. 12 urte daramatza martzan Errekalehor bizirik proiektuak. Eta oraindik ere, auzokideek gogoan dute 2017an argi mozketaren harira jaso zuten elkartasun uholdea. Adierazi dute ertzaintzak bortizki atera zituela auzotarrak, kolpatuz, identifikatuz eta atxilotuz. Hala ere, Gasteiztik bertatik eta beste hainbat txokotik etorritako lagunei esker instalazio elektriko autonomoa sortzea lortu zutela. Jakinarazi dute, ordutik Errekalehor auzoa uharte energetikoa izan dela, hain zuzen, argindar sistema propioa du, eguzki plaka eta elektrizitatea banatzeko sistemarekin. EHUko ikasle batzuk 2013an momentuko etxe bizitzaren problematikari erreparatu eta alternatibak bilatzeari ekin zioten. Horrela, auzoaren azterketa egin ondoren, Errekalehorreko 26. portala okupatu zuten. Hasieran 10 bat lagun ziren, gaur egun ordea 120. Azaldu dute auzoa 16 etxe bizitza blokez osatuta dagoela eta gainera hainbat gune komun dituztela. Era berean elikagaiak euren kabuz lortzen dituztela ohartarazi dute, auzoa lursailez inguratuta baitago. Errekalehor auzo askea Euskal Herriko auzo okupatu eta autogestionatu handiena da. Hala ere, elkarteak zenbaitetan salatu du Gasteizko alkateak auzoa eraitzi nahi duela, auzoaren segurtasuna dela eta udalaren aburuz auzoak ez ditu bizi baldintza duinak bermatzen. Are gehiago, alkateak Aretxabaleta auzora leku aldatzeko eskaria egin ziela adierazi dute, baina horrek proiektuaren amaiera suposatuko zuela, beraz, ezezkoa eman zioten alkateari. Auzokideek aditzera eman dute Errekalehor auzo askea espazio ireki bat izan dela herritar eta kolektibo anitzentzat, eta horrela izaten jarraituko duela. Hala, Iberdrolak auzora egindako azken bizita kanpo injerentziatzat hartu dute eta erresistentzia bizitzeko deia egin dute. Ekonomia alorrean, Nafarroan Pedromeni eta Benito Meniko langileek hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea exijitu dute, Irun Erjanok azalduko digu. Iruñeko Padremeniko eta Elizondoko Benito Meniko langileek hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa desblokeatzeko eskariarekin jarraitzen dute. Enpresa batzordetik adierazi dute beharrezkoa dela negoziazioak berriro hastea. Hitzarmena 2023ko abenduaren 31an amaitu baitzen. Soldatarrakala eta lan baldintzak hobetzea eskatu dute beste gauza batzuen artean. Iruñeko Padremeniko eta Elizondoko Benito Meniko osasun zentroko langileek hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa desblokeatzea exijitu dute beste behin ere. Asteartean elkartu ziren Benito Meniko langileak Nafarroako parlamentuan, eta gaurkoan Nafarroako gobernuaren aitzinean elkartu dira. Hitzarmen berria beharrezkotzat jo dute. Indarrean dagoena 2023ko abenduaren 31koa baita. Gure aldarrikamenak oso garbiak dira, bai Padremeni eta bai Benito Meniko zentroak osasun mentaleko zentroak dira, eta gure ustez honek dauzkeen berezitasuna kontutan hartu behar die. Horrekatik eskatzen ditugu ratio igoerak, pertsonal falta nabarie dago, bi zentrotan, eskatzen ditugu lan baldintza duinak, bertan daren langileak gutxieneko soldata baino pixkat gehiago kobratzen dute, oso soldata eskasak dituzte, prekarietatean dare,
eta, bueno, hortik aratago, partzialitatea dago, bueno, ez, hainbat gauza. Eta, bueno, enpresak ez dio kaso ikitean, erabat blokeatute dauke hitzarmena, eta orduan, bueno, Nafar gobernuari eskatzen diogu, hau zerbitzu publikoa izan beharko lukeen arren, beak azpikontratatuta daukenez eta bere ardura danez, diru publiko zornitzen die enpresa hauek, bere ardura ere badala, eta orduan eskatzen diogu, esku hartu dezan, desblokeatzeko egoera hau. Gobernuarekin izandako bilerak eskasak eta edukigabekoak izan dira. Hermanas Hospitalarias enpresaren bai gobernuaren jarrera irmo kritikatu dute. Azken finean, beraiek die diru publikoaren erabilera ona iten daren garante izan beharko luekenak, eta azken finean hau zerbitzu publiko bat ez izan arren Nafar gobernuk azpikontratatuta dauzkenez, Nafar gobernun ardura da kalitatezko zerbitzu bat ematea. Beharraineko ratiok ez darenen, lan baldintza eskasak darenen, zerbitzua ez da ona. Azkenen horrek talka egiten du kalitatezko zerbitzu batekin. Eta gure zentro nabarmen ikusi deu, enpresan estrategia dela, alik eta etekinen dina ateatzea, horrek dakartzan kaltek tienak diela. Benito Meniren kasuan jada 36 greba egun dituzte. Hala ere, bi kasuetan langileek hitzarmenean benetako aurrera pausoa ematea exigitu dute. Mirua taldearen morrosko kantarekin agurtuko gara gaurkoan, ondo izan eta bihar arte. Trenetik jeitsi berriza. Hernan intzaude. Gaur kriston kaskarra harrapatuko ezu. Neurri eta doinu librea. Balantzaka jetxi nitzen trenetik Hernani, natxe plantatu nitzan itabernatarin. Balantzaka jetxi nitzen trenetik Hernani, natxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaina busti. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaina busti. Morrosko bat topatu nun tabernan barrena, kemena jasotan ikitzein nion aurrena. Morrosko bat topatu nun tabernan barrena, kemena jasotan ikitzein nion aurrena. Ai, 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 azetxoramena, ai, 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 tabernan barrena. Ai, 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 azetxoramena, ai, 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 tabernan barrena.